oroaren zin daiteke esan, esan nahi dute nire ustez eta benetan lehendabiziko denboretan, irurogeietan, eta berriz ere piztu zuen Euskal Erresistentzia. Baina zentzu orokorrean, Euskal duintasuna eta Euskal bizitasuna, danak piztu egin zituen, ez da, berak bakarrik, baina erreferentzia importante bat izan zen. Gero etak egin zuen indar bat, gure abertzaletasuna, iraultza sozialarekin lotzeko. Bueno, erro handi bat egin genuen, gure denboran esan ez dela bi problema, zapalkuntza nazionala eta zapalkuntza soziala, baizik eta problema bat eta bakarra zela. Ez da egia, ez konzeptualki, ez sozialki, ez historikoki. Baina, bueno, indar hori biak lotzeko oso importantea izan da ere, izan nahi dut. Eta oroar, bueno, hori da oso puntu positiboak. Negatibona, banere ustez negatibona izan da, zera batez ere irurogeita amazazpi tik, bereziak eta militarra ibiltzen direnean eta emateko, gure eta historikoa emateko, irurogeita amazazpian, mentalitate nahiko berri bat agertzen dela, eta hau da, talde profesional eta gaitu batek, dena zeukala berea, dena zeukala zilegi edo gaitzu edo legitimo, irabasteko. Eta irabasteko borondatea egiten zen guztia ondo egina zela, irabasteko baldin bazen, biztan dena. Horrek sortu egin ditu desoreka ondileak, bai estrategia aldetik, bai etika aldetik, bai herriaren konzeptuaz, herria gureak dira besteak ez, eta horrek kalte niko ondia egin ditu, pentsatzen dut. Baina bueno, hori guzti hori, horrek beharko luke benetan denbora asko gidatzia alba da, justifikatu, emateko formula horiek eta zabalean, nahiko soberan zabalak gertatzen dira bai.